Kaixo, ongi etorria. Problema irakurri ondoren, pentsatzen dut, horlako irudi bat egingo zendula. Globo erdian dago, eta bi pertsonak albotan. Batek ikusten du 70 gradokin, besteak 55 gradokin, eta distantzia 100 metro daude. 3 datu. Goratzen zera, normalian 3 datu behar ditugula, eta erabiliko ditugu tangenteak altura eta oina lortzeko. Horren hemen jarriko ditu datuak, hau da 70 gradu, hau da 55 gradu, eta distantzia 100 metro dira. Horren atea behar dugu, altura. Eta altura zer da? Goiko erpinetik, jaitsi behar den zuta edo perpendikularra. Horren jaisten bai modu guti bera, horren dituko diogu altura. H. Hoi da behar duguna. Hemen arazo batekin gaude. Ez dakigula hemen ikonera zen baren, eta horren ez, beraz, 3 ez ezagun ditugula, 2 eduki behar ditugu. Hemen dago bat, eta hemen 2 daude. Ordan, bitakon bat ezagutu behar dugu. Bat bai, eta bestea ez. Bestela ezin dugu egin. 2 modu erakutsiko dizkizut egiteko. Bat horrela da. Nik hori deitzen behar tixa, jakin badut, hau zen baden, ze esan dugu dena dela 1 metro. Hau baden bada isa, hau zen bat da. Eguneri kentzen badiogu isa, hau gelditzen da. Horren bai ditugula 2 ez ezagun, isa eta H. Lehen genitu, 3, hau eta hori. Beste era bat egiteko hau da. Ez baduzu hau oso ondo ulertu. Izan montzateke dautara. Esan dugu 3 ez ezagun ditugula. H, isa eta I. Eta gu badakigu, isa gehi I direla 1 metro. I bakarrik uste badugu, belitzetzeko horrela. I berdin, 100 ken isa. Orduan, hau, hobeto ulertzen badezu, kentzen dugu hau, eta hori bai, jartzen dugu 100 ken isa. 2 kasuetan datuak horrela jarri behar ditu, beti 2 ez ezagun, gogoratu. 3 datu, 2 ez ezagun. Eta bali betu 3 izan ezagun, baten bat, horako prozedurarekin kendu egin bat dugu. Horra hasiko gara tangentearekin, tangenteak 70 hori zer da, aurkako katetoa, altura dela, zati alboko katetoa. Eta beste tangentea, izango da, 55 noski, aurkako katetoa berriro H, eta behar 100 ken isa. Orain, 2 tangenteak kalkulatuko ditut. Tangenteak kalkulatu eta biribildu ondoren, orain egin behar duguna da, izendatzaileak beste atalera pasa bidertzen. Orain, gainituko litzateke horrela, 2,75 isa berdin H, 1,43 eta hemen 100 ken isa berdin H, eta hau, badakizu zer egin badugun, ezta? Lehen bezala, H eta H bali badago, berdintze metodoa. Orduan jarriko dut, ezkerreko atala, berdin, ezkerreko atala, eta parentesiak kenduta. Orduan gainituko litzateke. 2,75 isa, berdin, atalau, berdin, eta baina parentesiak kenduko dut. Bideoketak kendu ditut, 143 ken 1,43 isa. Horren egin bat dut, pasa batutzen, batu egin behar ditut, 4,18 isa, eta horren zatitzen pasa. Hogeita 4,21 metro. Baina hori isa da. Hau da, hemendik honean hau distantzia. Ez dugu lortu galdetu digutena erantzutea. Galdetzen dute, altura, nola joan behar dugu, hasierako 2 ekuazio hauetako batea. Honera. Hemen ordezkatuko dugu. Hora, zer egin behar dugu? Hau isa da, beraz, 2,75 bider 34,21. Hau da egin behar duguna, 2,75 bider
34,21, hori da H. 94,08 metro. Horen bai dagoela erantzuna galderari. Horrela bukatuko genuke, ondo ulertu zulakoan, beste bat arte. Agur?